Ez da linearik kenduko, baina guztira 7 izango dira aldaketak. 6 lineatan maiztasuna gutxituko da eta 18. linearen ibilbidea laburragoa izango da. Otsailaren 4an jarriko dira indarrean aldaketak. Bilbobuseko zerbitzua gehien bat lanegunetan eta astean zehar erabiltzen da. Eta horregaitik saiatu gara ahalik eta murrizketarik handiena asteburutan egiten. Langilerian ere aldaketak izango dira. 2013an aurrekontu berbera izango du Bilbobusek, 28 milioi euro, baina gastuek gora egin dute eta diru-sarrerek behera, erabiltzaile kopuruak ere behera egin duelako. 50 tren gutxiago egunean eta orduko 4 tren gutxiago. Puntako orduetan bere horretan eutxiko diote zerbitzuari eta murrizketa astegunetan goizeko 10:00 gaueko 11:00 ezarriko da. Gaizki egia esan. Zergende pila batek erabiltzen du egunero. Ez duela merezi, jendeaz dagoenean 3 metro egotea eta jende dagoenean bat bakarrik. Murrizketak murrizketa badirudi langilei behintzat ez diela eragingo.